Oh shit, motherfucker! Monster Hunter Lau Ultimate atera zenean berehala erosi nuen. Honen trailerraren estetikak erabat liluratu ninduen. Bideoaren lehenengo erdiak ehiztari taldea erakusten zuen ehizarako prestatzen. Nitro perretxikoak biltzen, bolbora kupelak kokatzen eta sare trampak ipintzen. Trailerrak erakusten zuen nola ehiztariek mustruaren aurka aurrez aurre egin ordez, estrategiaz baliatzen ziren ahalik eta abantaila handiena lortzeko. Jolasterakoan ordea, mustruen aurka aurrez aurre egitea jokoa arazo gehiegirik gabe pasatzeko nahikoa zela ikustea, etxigarri xamarra egin zitzaidan. Kupel lehergarriak eta trampak erabili nitzazkeen bai, baina mustruen aurka aukera gehiago izateko, haien erasoak hobeto saiesten ikastea, gailu gehiago eta estrategia hobeagoak erabiltzea, baino askoz eraginkorragoa iruditu zitzaidan. Enuen sentitzen Monster Hunter jolasten nengoenik, baizik eta Monster Fighter edo. Trailerreko lehenengo erdia jolasteko irrikitan nengoen, baina trailerreko bigarren erdia baino etzetorren jokoan. 10 urte geroago, erabateko bizipozaz esan dezaket, behin liluratu ninduen trailerraren lehenengo erdi hori aurkitu dudala. 2004ko Monster Hunter jokoan zegoen izkutaturik. Bideo hau ez da Monster Hunterren inongo analizia. Ez dut uste jokoa behin jolastu ostean nahikoa ondo ezagutzen dudanik alakorik egiteko. Baina bai partekatu ditzazket jolasten nengoela bururatu zaizkidan gogoeta batzuk. Bideoan ikusi daiteke Rathalos honek lehen aldiz jotzen dauen unean, nire heriotza saihestezina dela. Monstruaren hitbox erraldoietatik urruntzea ezinezkoa da kasu hontan. Erabiltzen dagoen mailuarekin ezin ditut bere erasoak blokeatu. Eta joko hontan ezin dira erasoak zeharkatu txiribueltak eginez. Egoera hau ekiditeko, blokeatu dezakeen arma bat erabili daiteke Rathalosa izateko. Baina hori baino estrategia askoz eraginkorragoa badago ere erabilgarri. Baliabideak ondo erabili ezkero, eiza arinki burutu daiteke, bolbora kupelak, trampak, nitro perretzikoak eta lasaigarriak erabiliz, trailer hartan bezala. Argitzekoa, estrategia hau kasu ekstremoa dela. Burutugarria bakarrik baliabide pilo bat erabili ezkero, eta misio zehatz honetan, lasaigarriak daudelako musutruk eskainetako baliabide kutxa urdinean. Hala ere, kontua argi erakusteko balio didala uste dut. Gypserosa, maparen inguruan korrika hasten denean, bere ibilbidea beti da berdina. Eta non jarri behar duzun jakitea erraza den trampa batekin geldiaraztea, oso eraginkorra. Basariosa, harri lehergarriz beteta dagoen zonalde batetan bizi da. Bolbora kupelak haien alboan jartzeko aproposak. Eta argi lehergailuek ez dutenez eraginkortasunik galtzen behin eta berriz erabiltzerakoan, lehen Rathalosak egin didan konboa bezalakoak ekiditeko tresna bikainak dira. Goraipatzekoa, Monster Hunter Worlden naiz eta estrategia hauek hain presente ez egon, genialtasun uneak mapen diseinuetan ikusi daitezkela hainbatetan. PlayStation 2ko jokoan, estrategiak eta akzioak antzeko garrantzia daukate. Joko berri bakoitzarekin, akzioa gutxinaka garatzen joan dira, estrategia alderdia asko ikutu barik edota tresnen eraginkortasuna murriztuz ere. Zentzuzkoa egiatan, tresnen eraginkortasuna murriztea. Azken finean, zerasola izango luke zeinonak diren akzio mekanikak, jokalariek Rathalos, trampa eta kupel lehergarriak erabiliz eizatuko badute. Hobe, lasaigarrien estrategia jokotik ezabatzea. Azkeneko jokoen akzio mekanikak gehiago atsegin ditut orokorrean. Lehenengo jokoan aukera gutxi edukiteak,
jokalaria mustruaren eraso bakoitzaren aurrean, erantzun berdina behin eta berriz aukeratzera behartzen du maiz. Nahiko nabarmena, kontuan hartzerakoan mustru bakoitzak 6-7 mugimendu baino ez dituela. Joko berriek eskaintzen duten aniztasun mekaniko zabalagoak, arazo hau txikiagotzen du orokorrean. Badaude ordea, Monster Hunter Worldeko aldaketa batzuk kontrako efektua dutenak. Hauen artean atsegin ez ditudanak, ezpata luzeak daukan kontraeraso berria, eta lehen lantzen bereizgarria zen, orain arma guztiek egin dezaketen saiheskera atzeruntz. Laugarren joko belaunaldir arte, arma batekin erasotu ostean, 3 norabideetan baino ezin daiteke egin saiheskera, aurreruntz eta alboetara. Honek, mustrua erasotzeko unean, ehiztariaren kokalekua kontu handiz hautatzera behartzen ditu jokalariak. Mustruak plakaketa erasoa egin badezake aurreruntz, ideia txarra izan daiteke bere aurpegia urrunetik perpendikularki erasotzea. Erasotu ostean, zure mugimendu aukera guztiek mustruaren aurrean uzten zaituztelako. Hobeto da aurrez aurre erasotzea eta alboetara saihestu, perpendikularki oso hurbiletik saihestu eta erasostean buru azpitik beste aldera zeharkatzen saiatzea, edo nire gogokoena, kontrako norabidean begiratzea eta atzeruntz erasotzea. Bigarren jokoan debuta egin zuen eizadarra da gehien gustoko dudan armetako bat, norabide bitxietan erasotzea ahalbidetzen duten hainbat mugimendu dituelako. Lehenengo jokoak, ospetxarra dauka kontrolen aldetik, eskumako stick analogikoa erabiltzen delako erasotzeko. Ez dut uste kontrol analogikoa erabiltzea input digitalak sakatzeko burutapen ona denik. Honek, akatzak gertatzeko aukerak beharrezean ahonditzen ditu. Gainera, stick analogikoa erasoak kontrolatzeko izateak, kamera kontrolatzeko gurutze digitala baino ez du usten. Zaila pertsonaia eta kamera aldi berean kontrolatzea esku berdinarekin. Hau ordea, kamerak duen gutxieneko arazoa da. Honek, inguruniaren geometriarekin duen interakzioa izanik arazo larriena. Orokorrean, modu simplean esan da, 3 modutan programatu daiteke kamerak duen joera maparen geometriarekin talka egitean. Lehenengoa, kamera geometria barruan sartu eta horman zehar ikusi. Bigarrena, kamera jokalariaren pertsonaira hurbiltzea geometriak urrun egotea ahalbidetzen ez duenean. Eta hirugarrena, kameraren eta pertsonaiaren arteko distantzia beti errespetatzea eta maparen geometriak kameraren mugimendua blokeatzea. Gutxik hautatuko lukete hirugarren metodoa. Zer gertatzen ari den ikustea ezinezkoa egiten duten egoerak maiz sortzen dituelako. Monster Hunterrek bigarren eta hirugarren metodoen bitartekoa erabiltzen du, eta klipan ikusten denez, ez naiz mustrua zer egiten dagoen ikusteko gai, hormak kameraren mugimendua blokeatzen duelako. Suaren aurkako erresistentzia gehiago eskaintzen duen armadura batek ziurrenik salbatu izango ninduke. Razian armadura bezalakoa, suaren aurka egokia izateaz gain, bizitza kopuru maksimoa handitzen duen abilezia berezia ere eskaintzen duena, nahikoa Razian armadura pieza janzterakoan. Hurrengo jokoetan ez bezala ordea, ez dago jakiterik zein abilezia eskaintzen duen armadura set bakoitzak forjatu eta jantzi arte. Eta jokoan dauden armadura guztiak forjatzea ez da bat ere ideia ona. Gereztiegiak direlako bai erabili behar dituzun materialen bai diru kopuruaren aldetik. Izan ere, ekipamendu guztia da gareztia. Hurrengo jokoetan dirua ez da inoiz arazoa, baina joko honek ordea bai sentiarazten dizula mustroak eizatzea benetan zure pertsonaiaren lana dela. Dirua lotzeko modua kontratuak betez eta behar ez dituzun materialak salduz. Tamalez, kontratu guztiak ez dira bata bestea bezain lukratiboak. Eta diru bila bazabiltza, hobeduzu intsektizida atera eta zomorroak pozoitzen hasi.
Armak forjatzea material aldetik garestia izan arren, diru aldetik merkea izango balitz. Hainbat arma mota erabili nahi duten jokalarientzako, askoz erosoagoa izango litzateke. Burdinezko mailuan erabilitako materialak ez direlako ezurrezko ezpata hobetzeko behar. Dirua ordea, arma guztiek, armadura guztiek eta bestelako baliabide guztiek erabiltzen dutelako, azkar xahutzen da. Balesta motako armak ordea oso merkeak dira besteen aldean. Arbalesta Plus ahal bezain beste hobetzeko 13.200 zeni eta 33 material behar dira. Burdinezko lantza ahal bezain beste hobetzeko berriz 31.080 zeni eta 219 material. Munizioa ere erosi behar duzulako dela suposatzen dut. Baina ez dut jokoa nekoa jolastu prezio ezberdintasun honen ondorioen inguruan inongo ziurtasunez hitz egiteko. Jokoa hasi aurretik, honen inguruan gauza pare bat kezkatzen duten. Hasteko, mustro txikiak. Monster Hunter jokoetan, mustro txikiak egoten dira erasotzen zaituztenak mustro handia eizatzen saiatzen zabiltzan bitartean. Lehenengo jokoko mustro txikien oldarkortasun infameak eta haien spawn amaigabeek kezkatzen ninduten. Baina mapa bakoitzean zonalde bakarra egoten da mustro txiki amaigabeekin eta gorotz bombak erabiliz mustro handia zonaldez aldatzera behartu dezakezu. Baita ere, Plesioz mustruaren erasoetako baten hitbox erraldoia jokalarien artean txantxa bilakatu dena, egiatan ondo dago. Egia da, hitboxa animazioa baino handiagoa dela, eta ez dagoela bat ere ondo adierazia erasoa norarte iristen den. Baina jokagarritasun aldetik, behin jakinda zein handia den hitboxa, ondo diseinatuta dagoela iruditu zait. Beste hitzetan esan da, konponbidea ez da hitboxa txikiagotzea, baizik eta animazioa aldatzea. Gaizki diseinatuta dagoela iruditu zaidan mustro bakarra basarioz izan da. Naiz eta beste mustruek bezain beste eraso izan, mugimendu berdina egiten duelako behin eta berriz. Eta berriz. Eta berriz. Eta berriz. Orokorrean pilo bat atsegin izan dut Monster Hunter. Bere dokumental estetika, bere akzio mekanika simpleak, bere enfasia baliabideen erabileran, eta nola ez den istoriorik kontatzen saiatzen. Mustro zirraragarriz betetako mundua aurkezten dizu, eta zeure helburua hauek eizatzea da. Simplea eta garbia.